Rafa Beitia hegazkin pilotua da, Amerikako zeruan ibiltzen da batetik bestera eta elorriotar honek pertsonak garraiatzen ditu, baina azkenaldian baita guztion altxor bihurtu diren COVID-aren txertoak ere. Nola garraiatzen dituzte txertoak eta zein da protokoloa? Berarekin hitz egin dugu. Rafa Beitia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Aizu, zu elorriokoa zara, baina estatu batuetan zehazki esan da United Airlines konpainian egiten duzu lan, pilotu lanak egiten dituzu hor, ezta? Bai, horantxe da, bai. Eta Rafa, txertoa garraiatzen duzuzuk. Zein txerto garraiatzen duzu? Begiretu, hemen Ameriketan irabatzen duen zertua dira Pfizer, Moderna, eta gero Johnson & Johnson be ibilga irikitzen zabaltzen erueten, eta problem batzu dari horrekin. Baina erozen motan geixen Moderna eta Pfizer irabatzen diguna, zabaltzen diguna. Beraz, gehien bat Moderna eta Pfizer, eta nondik nora garraiatzen dituzu? Bastar guztietan, hazi aeroportua hundietan, da erdiko herritaldera hazi behaz izango zuak. Washington, New York, Chicago, Denver, Miami, Dallas, Los Angeles, tarien, aeroportua hundi guztietara errituen dugu. Da hortik, beste batzu errituen dugu herri txikitara. Beraz, hegaldi komertzialak dira horiek zuk egiten dituzunak, ezta? Bai, pasajeroko hegaldi erie, bai. Eta erantzunkizuna handia ere, bai, ezta? Gaur egun ez dago txerto kontua besterik, erantzunkizuna handia da, zuretzat, horiek eramatea? Hazi ginen, oindala batzuk lehenengo hazi geranean erueten izen zen notizia handi bat, baina gaur egunien da eguneko gauzia, ez da... Nola izaten da txerto horiek hegazkinean sartu eta hegazkinetik irteteko prozesu hori, enpaketatzea, karga, deskarga hori nola izaten da? Bai, hortako konpainia danak kargoz buruz, kargon burualdinak, haren kargoen da harenak ekipo bada, ekipo de kargo. Da harek eurak hartzen dago responsibiliaria txertoak gurean karga guztiak sartzeko. Abia itara da nun da zelan, da honek txerto honek isu bier daue hotza ez, dry ice izatotzen hemen, hielo seko, eta holantxe biheltzen dira, sartzen da abioitan. Guk horren buruz horren buruz ez dakigu asko, ez da gure lana da bakarrik informazio hartu eta alde batetik bestera eruetia bestik ez. Segurtasun neurriak eta handiak izango dira? Gure konpainian sartzen da nien hone paketio kontenedorra. Handik eta abioen sartu eta beste aeroportora eruaten, hor segurtasun handixe da, kontrola handixe. Zemat txerto garraiatu ote dituzu, edo zemat bidai? Asko, oin azigeran ezkeo ez da, zemat erundu nagoen. Numerua zenbat daruen huelo bako txian ez duzku izaten bakarrik pixio ez, peso total. Baina bidai asko inditxut txertuak eruten, asko. Rafa Beitia, Euskalduna, elorriotarra, Amerikako estatu batuetan piloto, zabiltzana eskerrik asko, plazer bat izan da. Eskerrak zuri.